Sonen giduz talde aukeratuko nuke. Etxean betianik presente egon den talde bat izan da. Eta, nera benintzela baita musikarekin izan nuen lehenengo kontaktua izan zen. Eta baita noiz munduan eta musika esperimental horretan sartzeko lehenengo pausua bezala izan zen. Disko bat aukeratuko banu, Slowdiven homonimo aukeratuko nuke, Slowdive. Shoegaze munduan asterakoan entzun nuen lehenengo diskoa da, eta pixkat beraien dimentsio eta mundu horretan barneratzeko oso disko aproposa dela uste dut, eta hori oso kutsuna daukadala. Kantu bat, nik uste bi aukeratuko ditu dela, alde batetik The Smilen Bending Hectic, eta bestetik This Will Destroy You-ren Quiet. Biak oso pasarte eta dinamika interesgarriak dituzte, eta magia edo flow dinamika ezberdina eta potentea daukate. Oso niretzat bereziki oso konplexua egiten zait hori lortzea eta referente moduan hartzen ditut. Bai, Via Belgradoren Anapurnaz abestiaren esaldi bat, eta esaten du encontrar cobijo bajo la lluvia de uno mismo, eta oso esaldi inspiradorea edo iruditzen zait, eta bai, nirekin asko konektatu izan duena. Betianik P. Harvey, eta azken aldean, orain dela urte batzuk, baita Emma Ruth Randall, orduan gioiek aukeratuko nituzke. Bat, igual alde rockero edo punkori barne hartzen duena, eta bestea igual alde ilunagoa, pixkat gotikoagoa baita. Bai. Egia esan, bereziki streamingen bidez entzuten dut, baina baita vinilo kolekzio bat egiten abiltza, eta viniloa etxan entzutea kalidade honean, ekipo honean baita bada nire gustoko endudan momentuetariko bat. Trinkete aukeratuko nuke, Gernikako trinkete. Arimarekin oso kontzertu bereziak eman ditugu bertan, eta badauka magia edo xarma berezi bat, lepurrek. Donostiko Daba-Daban, bertan 4 urtez bizitzen egon nintzen, eta astearte edo asteazkenetan kontzertu bereziak eta talde arraroak ikustera asko gustatzen zitzaidan, orduan baukator sala referente moduan. Oporton nik ikusi nuenean, nik baita kristone referentea da, eta kontzertu hori izan zen hor bigarren hilaran bera aurrez aurre, eta bere magia eta misterio hori barneratzen, oso berezia izan zen. Erosi nuena ez, baina esango dut etxean nerabea edo aurra nintzenetik entzuten nuen disko oso berezi bat, eta bada Nirvanaren vinilo pirata bat aitak erosi zuela Londresen orain dela pila bat urte, eta zuzeneko baten grabaketa bat da, eta hori nik uste 10 edo 12 urte nituenean etxean jartzen nuen, eta saltoka eta dantzatzen ibiltzen nintzen disko hori entzuten, orduan oso berezia da bai. Esango nuke Lowen azkenengoa. Orain dela pare bat aste edo erosi nuen, vinilo formatuan, eta hori izan da, bai.